Arratsalde on guztioi eta ongi etorriak Gipuzkoako eskuz binakako lehenengo mailan jokatuko den Alkain sariko finaletara. Gaurkoan Beharzana eta Lapke taldeko ordezkariak ditugu elkarren aurka. Partida berehala hasiko da. Beharzanako ordezkariak Ilarramendi eta Zufiria ditugu eta Lazkaoko Lapkeko ordezkariak Alberdi eta Mantzizidor. Partida 22 tantotara jokatuko da eta urtengoan pilota partidak telebistaz grabatzen ari gara. YouTubeen zuzenean ikusi ahalko dira eta 28 kanalean eta Tokikom kanalean ere diferituan ikusiko dira astean zehar. Demoraldi honetan, final honetaz gain beste 11 final ere grabatu eta telebistaz botako dira. Eta telebistaz bota ahal izateko bidelagunak lortu ditu Gipuzkoako Pilota Federazioak, Alkain, gaurko babesle nagusia, Izarkon, Goiener, besteak beste. Partida berehala hasiko da. Eta hartu ditzagun txalo batekin lau protagonistak. Zuen eskuinetara Gerriko Gorriz, Beharzana ordezkatu, Zufiria, Altsaeskua eta Ilarramendi. Zuen ezkerretara Gerriko Urdinez, Mantzizidor eta Alberdi. Txoperena epaile lanetan. Zorte on lauei. Partida 22 tantotara jokatuko da. Eta lehen sakea Beharzanako ordezkariek aterako dute, Imanol Zufiriak aterako du. Eta pilota berehala aukeratu dute eta pilotalekuan utzi dute. Partida hastapenean behintzat berdindua aurreikusten da. Bi bikotek Gipuzkoako txapelketa bikaina osatu dute. Eta finalerdietan Tolosa eta Beharzana gaiendu ondoren, hementxe dira lau pelotariak. Pilotalekuan jende asko dago. Goiko armaietan Beharzanako ordezkariak animatzera etorritako 25 gazte badaude eta bestela ere kantxa ere itxura ederrarekin dago. Sakatu du Imanol Zufiriak, Alberdik ongi eraman deskuinez. Zufiriak ongi atzeratu. Eta Alberdik lehenengo pilotaka da, goiko koltsoira bota du, sakeak bat eta errestoak esperantza. Atano hirugarrenetikan ari gara zuzenean, Donostia Kirolak lagunduta gaude hemen, eta Imanol Zufiriak berriz ere luze sakatu du. Eta ezkerrez ezin Alberdik. Pilota ez da bat ere bizia, hala ere ongi luzatzen ari da Zufiria sakea. Motz gelditu zaio eta ezin izan du frontixera eraman. Badoa sakera Imanol Zufiria. Idute erdian pumpa egin eta berriz ere luze kantxa erditik, Alberdik eskuinez ederki erantzun du. Eta Ilarramendi joko duen lehenengoa. Motz gelditu da, pelota motel xamarra dela antzematen da. Eta Ilarramendik justu eraman. Eta
Mantzisi horrek txapazpira. Oraingoz partida ez da oso pilotatua izaten ari. Eta 3 eta hutsekoa behartzanako ordezkarientzat. Beste behin ere, Zufiria sakera. Seitik lasterka txikia egin, 3 erdin punpa, eta hausake hona doa. Boleaz ongi kendu dio, txapa gainean justu-justuan. Txapa zela ere bazirudien, txoperena epaiak ez du deus esan, eta txokoan dejada azkar batekin ondoren, tanto. 4 eta huts, eta oraingoz esan bezala gutxi pilotatua. Pilotakada gutxiko partidua da oraingoz, baina sakea urdinek hartzean dinamika ere aldatu halko da. Zufiria sakean, 3 erditik, berriz ere bizi-bizi eman dio, Mantzixidorrek Sotabanoz ongi eraman, eta Iarramendik. Frontis erdian jo, Mantzixidor berriz ere Sotabanoz, Iarramendi berriz eskuinez, eta kantxa erditik, Seitik Alberdik, frontis erdira, motz xamar gelditu zaio, ez. Ongi eraman du Iarramendik, Imano Zufiria atzeratu, 4 erditik, luze, ezkerpareta bilatuz, eskuinez jodu, eta sartu egin zaio, eta gora bota du. Eta urdinek atsedenaldia lehenengo denbora eskatu dute, estrategikoa guztiz, eta minutu bateko tartea izango dute jokatzen hasteko. Partida 22 izango da, eta gurasoak dituzte botillero, eta aholkuak eman ondoren, 4ak kantxaratu dira berriz ere. Eta Zufiriak hartuko du berehala pilota. Sakera ateratzea doa Zufiria, punpa 3 erdian, eta luze-luze atera du berriz ere. Boleaz Iarramendik ongi, airaren bila joan da. Zufiria ez du arrotu Iarramendik, eta gantxoa oso aurrean eta erresa zuena gehiegi zabaldu du Zufiriak, eta kanpora bota du. Tanto azkarra izan da honako hau, eta gehiegi zabaldu du Zufiriak. Lehen hastapenean gaizki aipatu da gauza bat, eta finalerdietan Lapkeko Alberdi eta Mantzixidorrek Hernaniko, Arsuaga eta Zugastiri irabazi zieten 22 eta 7. Zufiriak eta Iarramendik finalerdietan Kabaiero eta Iparragirre 22 eta 15 gaiendu zituzten. Mantzixidorren lehen sakea. 3 erdian, besoa zabaltzabalik, sake bizi-bizia kantxer dira, eta pelota azkarragoa da, ikusten denez hau. Kantxoa luze, Zufiriak ongi bildu du, ezkerparetera, Alberdik jo, eta Iarramendik ongi pilota zaia ongi ikutu du, eta ezkerparetean sartu du, Alberdik eraman, eta Zufiriak du esku-eskuan, ongi jetxi du, hanketara bota dio, bolea oso ongi sartu da, baina txapara. Txapa gainean izan bazen ezakigu zer gertatuko zen, baina lehenik ongi aukera sortu du pilota Mantzixidorri hanketara moztuta, eta ondoren bolea gorputzetik agian aparte xamar jotakoa izan da, eta txapara jo du. Berriz ere, Mantzixidor zaldibitarra, sortzez sakera. Boleaz, Zufiriak, kale. 3 sakeak eta errestuak
bost. Partida oraingoz nahiko arraroa doa, ez doa piloteatua, pilotakada gutxikoa, orokorrean hartuta, eta badoa berriz ere, Mantzizidor aipatu bezala, pelota eurena da, eta biziagoa. Berriz ere, Sotamanoz Zufiria, eta baditu hiru zuzenean jarraian galduak, eta azken biak sakez etzerret zuten sakeak, biak ere ongi eramatekoak, biak galdu ditu Imanol Zufiriak. Berriz ere sakera Mantzizidor, eta ezera hondirik egin gabe, bost eta huts jarri dira aurretik gorriak, eta beste ezera hondirik egin gabe berriz ere Lazkaotarrak ere gerturatu dira. Alberdik ezker pareteruntz, eskuinez Ilarramendik eraman, ezker gantxoz Mantzizidor, eraman Zufiriak, Alberdik pareta askorekin, nahiko traketx, Ilarramendik altura hondirik eman gabe, erdira. Alberdik ongi, ezker pareta bilatuz, ezkerrez Ilarramendik, ongi eutxi dio, seitik Alberdi, oso urruti, ongi Ilarramendi, atzelarien arteko piloteoa, Ilarramendik ongi ezkerrez, boleaz kino egin du, Mantzizidorrek Alberdik jo, Ilarramendik erdira, bildu eta jetxi Alberdik, Ilarramendik motz eta berriz bere gorputza lurrera botata eraman, Alberdik jarraitu, eta kanpora joan zaio, lehen tanto pilota kada batzuekin, eta gorrientzat. Ozta kanpoan izan da, eta berriro ere behartzanakoek astapeneko pilota aterako dute. Pilota motelagoa, lurrean gutxiago ibiltzen dena. Bost tanto jarri egin dituzte lehen pilota honekin. Eta badoa Zufiria sakera. Luze, frontoi erdian jota, eta bederatzitik Alberdik ez du eraman ahal izan. Hau ere sakez badira tanto batzuk eginak, baina eraman beharrekoak guztiak. Ligaxka ona egin zuten, bi bikoteek, Zufiri eta Ilarramendi bigarren gelditu ziren, euren taldean. Eraman, eta Zufiriak atera. Alberdik ezkerrez, zabaldu. Ilarramendik bildu, ezker paretez, ezkerrez Alberdi, eta oso ongi ezker paretan sartu du. Ilarramendik eraman, Mantzizidorrek Sotamanoz, erritmoa sartu eta atzeratu. Ilarramendik ongi ezkerrez eta kendu gainera, arrimatu ere egin zaio, Zufiriak du eskuan, bizi atzera. Zazpitik, Alberdik ongi eraman du. Ilarramendik eraman. Alberdik eskuinez, ezker pareta bilatuz, eta Ilarramendik altura emanez, ongi. Alberdik atzeratu, zazpiterditik, Ilarramendik eraman. Berriz ere Alberdik laguntzearen Zufiria aire sartu da, boleaz, moztu. Mantzizidorrek ezker aire sartu da, eta atzeratu Ilarramendik, gerri-gerrian jota, ezker pareta bilatu, zortzitik ezkerrez ongi Alberdik, eta erori egin zaio, Ilarramendiri, eraman, eta hanketara moztu dio Zufiriari, baina airez eramatera joan da,
botez hartu beharrean. Eta berandu ibili da. Ezkerra irez jotzeko berandu eta botez jotzeko azkarregi joan da pilotaren bila. Lazkaotarrak, Lazkaoko Lapke taldekoak beraien multzoko lehenengo gelditu ziren ligaxka fasean. Sake ona, Sotamanoz eraman efektuarekin, Zufiriak. Bizi-bizi jodu Alberdik, 8tik ezin. Iarramendik eta 6 eta 7koa ezarri dute markagailuan. Gero eta jende gehiago dator pilotalekura, egia esan pilotalekuak itxura bikaina du. Kantxa gero eta beteago dago eta errebotean ere kuadrilla bikaina bildu da. Partida ederrak ziren gaur ikustekoak eta jendeak ez du galdu nahi izan. Telebistaz ikusteko aukera ere badenez. Guztientzat aukera. Moztu. Mantzixidorrek eroritako pilota Iarramendiri eraman kontu bi botera esku altxadu Txoperena epaileak eta Zazpina markagailuan eta Zufiriak garbi bi bote egin ondoren eraman du pilota eta Zazpinakoa erdietxe dute. Lapkekoek eta badoa Mantzixidor sakera. Berriz ere Sotamano Zubiria eta airea kendu ere atzeratu Zufiriak, Alberdik eskuinez eraman eta Iarramendik ongi ezker pareta bilatuz eta Alberdik ere ezkerrez bikain. Zazpitik Alberdik, Iarramendik, lautik, aukera ederra du. Seiterdian, Zazpitik, ezin, ezker pareta bilatu dio eta atzelariak ezabiltza oso eroso. Berriro ere pilota aldatzea erabaki dute zalantzaetan dabiltza. Eta pilota aldatuko dutela dirudi. Pelota berdinarekin. Azkenean pelota berdinarekin jarraitzea erabaki dute Beharzanako pilotariek. Lazkaoko Lapke taldeko Mantzixidor eta Alberdik ateratako lehen pilotarekin jarraituko dute. Gorriek. Sakea Zufiriak. Pumpa iruterdian, sakea bizi-bizi. Eza sartu Mantzixidor. Ozta-ozta. Eraman, pilotaka frontis erdian, bizi, Alberdik ongi, Zazpitik. Iarramendik. Atzeratu. Alberdik, frontis erdian, ez du arrotu Iarramendik, berriz ere aukera du. Iarramendik, luzatu, Zazpitik, Alberdi, eskuinez. Atzera eta aurrera, kilometro batzuk egingo ditu gaurkoan. Iarramendik eta Alberdik ezerretzuen pelota txapazpira. Ezabiltza oso eroso atzelariak, laukotea bera ere oso eroso ez da biela esatera ausartuko nintzateke. Final garrantzitsua da, txapelketa ofizialetan garrantzi handienetakoa duena, Gipuzkoako lehenengo mailako finala da, 2 hilabete luzez
jokatzen aritu direna, gaurkoa Alkain saria, Alkain da txapelketa honen babeslea. Zufiria, eskuinez atzeratu frontis erditik, Alberdik eraman. Iam Erramendik, frontis erdian bizi jo, eta gantxoa. Zufiriak berriz ere pilota hanketara, Botelasterren eraman. Kinu, Iarramendik ezkerra irez ezin. 8 eta 9. Sakea urdinek eta behartzanako pilotariek atsedenaldia eskatu dute. Lauak ere urduri dabiltza. Eta ea partida gozatzeko gai diren, ez da erresa, horrelako final batetara iritsi eta gozatzea. Eta ea aukera hori baduten. Alkain, eraikuntza, ferreteri, brikolaia, espezialista dira, salmenta egiten dute, bestelakoak ere egiten dituzte, Hondarribian eta Astigarragan dituzte euren dendak, eta Alkain da kadete, juvenil eta nagusi mailako txapelketa honen babeslea maila guztietan. 3. mailan, 2. lehenengo mailan ere, eta nesken txapelketa ere Alkain saria da. Mantzizidor sakera, luze atera du, ez da luze, besoa azkar altxadu txoperenak, eta luze. 2. aukera bat izango du. Txapelketa honetan pasa ez da falta, 2 aukera baitaude. Berriz ere Mantzizidor sakera, Punpairut erdian, azpitik atera du. Ona, esan du dela, ez du falta izanik esan, Zufiriak ordu moztu, hanketara, eta tanto. Falta izan ote da, sakea, errepikapenean agian ikusiko dugu. Hemen Imanol Zufiriak moztu den pilota ageri da, ongi bilatu du ezker pareta, ia pike ere egin du eta ezin izan du eraman Mantzizidorrek. Pelota berdinarekin jarraitzen dutela dirudi, eta 10 eta 8 doazen honetan, sakea Imanol Zufiria Bilabonatarrak. Sakea luze, Mantzizidorrek boleaz 6tik ezin. Goiti bera datozen pelota horiek ez dira erresak ere, eta horitu behar gara, 4 pilotari bikain ditugun arren, kadeteak direla oraindik, 15-16 urte, 14-15 urte dituzte, aurten 2025 urte honetan, eta oraindik ere ikasiko dute. Ikasteko daude eta ikasiko dute, zalantzarik gabe. Luze atera du Zufiriak, 9tik, Alberdik eraman, airaren bila doa, ezker airez jodu, bildu, berriz ere eskapadaz Iarramendik Mantzizidor behartu du, Sotamanoz pilota moztu du, Iarramendik eta Alberdik ongi atzeratu du. Eta Iarramendik beste pilotakada bat gora, ezabiltza euren partidarik onena egiten gaurko 2 atzelariek. Alberdi Ordiziarra sortzez, ezabil bat ere eroso, eta Iarramendi Aiarra ere ez. Zaldibitarra sakera. Mantzizidor eta Alberdi 9, Zufiria eta Iarramendi 11. Ezker pareta ikutu du, eta eramateko sakea bazen, baina Iarramendik ezin izan du eraman, berandu abiatu da pilota jotzera,
eta ez du frontisera eramaterik izan. Berriz ere, Mantzizidor sakera. Suar Mantzizidor. Seitik Lastaraldi txikia eta erdi-erdiko sakea. Iarramendik eraman, ongi, Alberdik. Ezker pareta askorekin, Iarramendik arrotu gabe. Imanol Zufiria atzeraka eta bildu pareta askorekin. Eskuinez, Alberdik ezker pareta bilatu nahian. Ongi bilatu du, esku-eskurako pilota du Mantzizidorrek. Pareta askorekin bildu. Ezkerrez Mantzizidor. Iarramendik, eskuinez. Atzeratu du, gehiegi ez, nahi baino gutxiago. Justu-justuan erori egin zaio pilota Alberdiri. Atera du Zufiriak, bolea bizia ezker pareteruntz. Ezkerra irez jartzeko aukera, txokoan utzi du. Eraman, ez du eraman. Ongi iritsi da Suar Mantzizidor. Kinu ondo egin du, engainatu ere egin du, hastapenean, baina arroxa marrutzi du Imanol Zufiriak. Txokoan, ezkerra irez, pilota, toreroa bailitzan gero gelditu da begira, eta bote arroxa marra egin du, eta ezkerrez bipareta egiten saiatu da Mantzizidor eta Txapazpira bota du. 12 eta 10, eta partida oso irekia une honetan. Badoa Zufiria sakera, luze atera du, ez da pasarik, eskuinez, ezkerrez jotzeko pilota jotzen saiatu da Alberdi, eta tanto zuzenean ezkerrez jarri beharrekoa zuen, gorputzera sartu zaio, eta beste sake bat, sakez badituzte. Aurrelari bakoitzak nahikoak eginak. Berriz ere, sakera Zufiria. Gaurkoa Alkain saria dugu, eta Alkain etxetresna, brikolaje, eta beste hainbat produktuen salmenta egiten duen enpresari eskerrak eman behar dizkio Gipuzkoako Pilota Federazioak txapelketa hau laguntzagatik. Eta bolea bizi bat hanketara Suar Mantzizidorri iritsi zaiona eta ezin. Eta berriz ere lautantoko tartea egin dute. Aipatu beharrekoa da partida ez dela ona izaten ari. Eta urduritasunaren eraginez. Lauek ere maila handia baitute. Baina tentsioa, presioa badute eta pilota aurkarien aurka aritzeaz gain presioaren aurka ere ari dira. Minutu bateko atsedenaldia izaten da. Txoperenak ordulariari so egin dio. Beharzanako pelotariak kantxan eta lapkekoak oraintxe sartu dira. Oraintxe dute aukera Beharzanakoek zuloa irikiteko eta Lazkaokoek partidari eusteko. Zufiriak frontitxerdian jo eta azpi-azpitik erresto bikaina egin du Alberdik. Partidako errestorik onena akaso, baina goiko txapara joan zaio. Oso ongi egindako erresto izan da Alberdirena. Eskoan bikain sartu zaio, indarra, altura dena eman dio, baina altura gehiegi. Berriz ere, Imanol Zufiria
sakera. Iruterdian punpa, luze, ezkerrairez Mantzixidorrek eraman, baina prezipitatu xamarrik akaso eta kanpora bota duzu zenean, 16 eta 10-ekoa ezarri dute Zufiri eta Iarramendik, eta une garrantzitsua bi bikotentzat. Bai batzuentzat partidaren garaipena lortzeko bidean, eta baita bestentzat ere partidari alde ez egiten usteko momentu oraintxe dute. Sakea luze, ezker pareta ikutuz, ezkerrez, eraman beharreko sakea hau ere, eta 17 eta 10-ekoa beharzanako bikotearentzat. Sakea luze atera du Imanol Zufiriak, eta eraman beharrekoa zena ezin izan du eman, eraman Alberdik. Beste sake bat, Zufirarentzat. Sakatzaile ona da, bizi ematen dio, eta hau ere sake ona, ezker pareta ederki bilatzera doa, eta partidako sakerik onena akaso, luze, eta hau merezitako tantoa izan da. 7ko arrastoa hortxe bilatu delako, eta ezker pareta ongi bilatu delako. Pilota aipatu beharrekoa da, jokatzeko modukoa dela. Bi kuadro eskas bi kuadro eskasiko ibilbidea du. Biziagoak ikusten dira edozein partidatan, baina gaurkoan horrelari dira. Boleaz Xuar Mantzixidorre moztu du, aire sartzeko egokia zuen Zufiriak, baina ez da sartu, eta orain ozta eraman Iarramendik, eta Iarramendik atera du defentsako pilotakada batetik tantoa. Mantzixidorrek txokoan dejada egin du, eta ezkerrez ongi gainera, eta Xuban Iarramendi atzetikan etorri, eta efekto eta golpe biziarekin txokoan tanto egin du. Eta 19 eta 10 gorriak aurretik. Berriz ere, sakera Imanol Zufiria. Eskuinez, bi punpa egin eta 6tik lasterka botea iruterdian, eta beste sake on bat, moztu, oso ongi moztu du Mantzixidorrek, eskuinez atzeratu Zufiriak. Eskuinez Alberdik, airaren bila Zufiria, eta tanto bikaina egin du oraingo honetan Imanol Zufiriak. Txokoan bikain pausatu du, oso ongi utzitakoa izan da pilotakada, eta ederki, gorputzarekin kinua, azpixamarretik hartu du, baina estetikoki eta teknikoki oso ederra izan da. Atsedenaldi berezia, izan ere sakea ia ateratzea zijoanean Zufiriak, orduan eskatu dute atsedenaldia. 20 eta 10 doaz aurretik gorriak, eta gurasoak aholku ematen. Gaurko aholkuak, teknikoak baino, animoak eta presioak baretzeko izan beharko lukete, eta beharzanako lauak, beharzanako bi pelotariak kantxaratu dira, eta baita ere lapkekoak ere. 20 eta 10 beharzanakoak aurretik,
eta Zufiria sakera. Badoa Imanol Zufiria, punpa iruterdian, sake atera, ezker airez Matxixidorrek oso ondo eraman du, Zufiriak atzeratu. Ezkerrez Alberdi, ongi atzeratu du, Iarramendik Txapazpira. Ezerretzuen pilota galdu du Iarramendik. Eta 11garrena erdietsi dute Urdinek. Pelota berria atera dute Lazkaotarrek. Lazkaoko Lapke taldeko bikoteak pelota berria atera du. Eta Matxixidor sakea ateratzea. Oraindik ere partida ez amaitu, partida asko dago. Pareta askorekin atera du Matxixidorrek. Iarramendik eraman, eskura du. Kino egin du, Alberdik eraman. Bientza txarra zen, Imanol Zufiriak eraman. Boleaz, Iarramendik, Txoko Orantz, Matxixidorrek eraman. Ezkerairez, Txokoan berriz ere pausatu du. Zufiriak eraman, bipareta efektuarekin, hor dago Alberdi, ere ikuritsi da, baina ez du. Eta Imanol Zufiriak 21 eta 11koa erdietsi du. Hausa hartari da Zufiria, partidaren azken txampa honetan, lehenik eta behin ezkerrez Txokoan utzi du, eta ondoren Ormabiko arroxamarrarekin, baina efektu ongi eman da, ongi zabaldu da, eta ezin izan du eraman Alberdik. Eta partidako Imanol Zufiriaren azken sakea izan daiteke, Txaloka agurtu dute, badoa Imanol Zufiria, erdi-erdiko sakea, eraman Alberdik ongi, Iarramendik berriz edu aukera, bildu, ongi atzeratu du, ezker pareta bilatuz, sartu da, eta Zufiria eta Iarramendik Gipuzkoako lehenengo mailako txapela irabazi dute, Bejondeiela, Zufiria eta Iarramendiri eta zorionak ere Lapkeko Matxixidor eta Alberdiri finalera iristea ere ez baita batere erresa. Laster elkarrizketak. Imanol Zufiria eta Xuan Iarramendi, zorionak, txapela irabazi duzue, Gipuzkoako txapelketa honetan, kaete lehenengo mailan, zorionak, ze sentitzen da, Iarramendi jauna? Eskerri asko, posa, aunque nien ez oso ondo ibili Imanolekin du gaur asko, eta ni nervioso eta kosakez. Urduri ikusi zaitugu, Alberdi bera ere ez da batere eroso ikusi, ze presioa, tentsioa, zer da gaurkoan sentitu duzuna bada? Azkenen bilak, finala eta baki. Imanol, zorionak. Eskerri asko. Zemuz sentitzen zea? Ondo, gustua. Nolako partida egin dezula uste dezu Imanol, Iarramendik partida ona egin dezula dio, zer iritzi duzu? Bueno, hasieran ondo hasia, gero etorri intezkidue, gero urduri jarria pixka, baina gero, bueno, gustua. Nola ospatzea pentsatzen dezue? Ez da, bain afaiete gazmo dut, eta goz. Bueno, zorionak eta gozatu, txapelaz.
Bueno, guztiak irabazi, ligaska osona egin zenuten, zenolako lehen iritzia dakazue? Bai, bueno, ligaxka ondo hasi ginen, suntsatzenakin, da semifinalak ondo jolastu ditun, da, bueno, bai, egun partidu zaila zala, garbi, ligaxka oso diferente izan zen, partidueak etzien ean artean ondo, ondo eman bezala, da guk ondo joko genuen partidura, baina bai, egun partidu oso diferente izango zala, eta buruen horrekin etorri da. Kanpotik ikusi zaizue bi atzelari batez ere urduri, tentsioa handiarekin eta nervioso, ez da? Bai, hasi naiz eta ja aurreneko pelotak gora eta hasi naiz botatzen, da ja igual konfiantza pixka bajau zait, baina urduritasune ban euken, tentsioa eta dena euken, baina bueno, hoize. Mantzisidor, saiatu zara, irez sakeak mozten, aurrean pixka nasten. Bai, bueno, ikusten aurreako intentzia handik etzek gala. Ligaxkan joko gendunen nik uste asko prezipitazioa eta bastante galdu zuela eta hitz genuen taktika justu kontrakoa ekarriko zuela iruditzen egula. Eta ba, hoi ikusi gala iruditzen zait. Nik oso aukera gutxi, eukietenen ez eta aprobetxatu da. Bueno, ba animo eta txapelketa hona indezute eta jarritu laxe. Venga, gero arte. Eta orain jarrai nagusien lehenengo mailako finala ikusiko dugu, Errenteriko Eple eta Tolosa kluben artekoa. Errenteriko Eple ordezkatuz Santxo Usurbildarra eta Mikel Aranguren Antibotarra arituko dira, eta Tolosa ordezkatuz Altuna, Tolosarra eta Aizpuru Astiasuarra.
Arratsaldeon berriro ere. Jarraian hasiko da Gipuzkoako eskuz binakako nagusi mailan lehenengo mailako finala. Pilotak protokoloaren arabera hautatzen ari dira. Izan ere ez dago pilota hautatzailerik, protokolo bat dago idatzia, eta pilotaren lurreko ibilkera da neurtzen dena. Badirudi pelota bizi xamarren bat badagoela, eta aurkariek besteen pelota biziegia dela eskatzeko aukera dute. Aurkariek ere hala ez dela onartzeko aukera dute. Punpa zazpitik egin behar da, biziegi dela frogatzeko, eta 3 kuadroko ibilkera izan dezake gehienez. Sancho pelota probatzen ari da, eta kanpotik begiratua oso bizia ez du ematen. Eta ea berehala hasten den finala. Bi bikote hauek datorren denboraldian, bi bikote hauek, baina bi pilota klub hauek, Eple eta Tolosak, ohorezko mailan jokatzeko eskubidea edukiko dute. Eta badirudi Tolosarrek Epleren pilotak bizigeak direla esaten ari dira. Ez dira ados jartzen, eta pilotak hautatu arte ezingo da partida hasi. Egia esan, lanketa hau lehenago egitea komeni da. Ikusleek partida ikusi nahi dute, eta kadeten finala amaitu dela bada denbora. Altuna bien bitartean berotu eta berotu, serio. Ez da egunero jokatzen nagusien lehenengo mailako finala. Gipuzkoako txapelketa garrantzitsuenetakoa da, ohorezko mailakoa da garrantzitsuena, zalantzarik gabe. Bertan baina 8 bikotek jokatzeko eskubidea dute soilik. Eta 8 bikote, baina gehiago badira oso onak direnak. 16 pilotari, baina hobeak, oso onak diren 16 pilotari, baina gehiago badaude. Eta ezin lotu da biltza. Aizpuru ari da pilotak kentzen. Ez ditu Eplekoen pilotak onartzen. Kanpotik ibilkera duten arren ez dute ematen hain biziek akaso, gero antzematen da. Eztabaida handia dago, eta egia da honek partidaren hastapena asko moteltzen duela, emankizuna bera ere bai.
Eta pilotak probatzen ari dira bata bestearenak. Arratsaldeon berriro ere, kostata baina hasiko da lehenengo mailako Gipuzkoako txapelketako finala. Ikusi duzuenez, pilotak aukeratzen denbora pasatu dute, eta badoaz lau pelotaria kantxaren erdira, txalo bat ezartu ditzagun. Jaialdiko azken protagonistak. Zuen eskuinetara Gerriko Gorriz Tolosako taldea ordezkatuz Altuna eta Aizpuru. Zuen ezkerretara Gerriko Urdinez Errenteriko Eple ordezkatuz Santxo eta Aranguren. Epaielanetan berriro ere Txoperena jauna. Bi bikote hauek lehenengo mailako finala jokatuko dute eta datorren denboraldian bi klub hauek ohorezko mailan jokatzeko eskubidea irabazi dute. Aurkezpenak eginda, bikote urdinari, Santxo eta Arangureni egokitu zaie sakea, lehen sakea egiteko eskubidea. Eta euren pelota kantxaratu dute. Eta badoa berehala Santxo sakatzera. Txokotik aterako du lehen sakea. Eta Santxo beteranoa, munduko txapelduna, irabazi beharreko ia guztia irabazitakoa, berriz ere goi mailan lehiatzen Usurbildarra. Aurtengo denboraldian Eplen Mikel Arangurenekin bikotea osatuz, erritmoa markatuz azkar asko. Saltxan hasi dira biak, tanto mugitua eta Altunak kantxa erditikan, besoa ongi kakotu eta eskuineko marra oso ongi bilatu du. Altuna sakera. Bizi-bizi azpirik atera du, sake bihurria, eta Mikel Arangurenek ezin izan du eraman. Tolosa bat taldea ordezkatuz, ari dira Aitor Altuna eta Julen Aizpuru. Eta ez ustekoa eman da, iritsi dira finalera, izan ere Oian Etxeberria eta Unax Landa bikoteari, Oiartzungo Oiarpe taldeko bikoteari, 22-17 irabazi zioten finalerdietako partidan Oiartzungo Madalen Soro pilotalekuan. Eta hemen dira. Berriz ere sake ateratzera. Azpi-azpitik berriro ere. Santxoren airea ekidinez. Eta Mikel Arangurenek gainera min hartu du. Ezker eskuko behatz puntarekin jo du pilota. Lau eta laurdenean egingo zuen pumpa.
azpi-azpitik bikain atera du, eta Arangurenek ezin. Epleko Xabi Santxo eta Mikel Arangurenen ibilbidea ederra izan da, txapelketan zehar ere, eta finalerdietan Iraeta eta Gorostidi Zazpiturri taldekoei 22-15 irabazita iritsi dira finalera. Eta Altunak sakea, bizi-bizi, eskuinez ongi eraman Arangurenek. Julen Aizpuru. Frontixerdian ez oso ongi jo. Altunak bizi-bizi ezkerrez, Santxori hanketara, berriz ere kakoan, Xabi Santxok efektogekin, ezkerpareta askorekin, ongi Julen Aizpuruk ezkerrez, bazaretik bazarera. Aranguren ongi, eskuinez, Aizpuruk, kantxerditik Arangurenek ongi bildu du, ezkerpareta bilatuz gainera, Aizpuruk eraman, Santxorentzako aukera, ezker sotamano luze, kakotuta zabaldu, eta Santxok zabaletik ezin izan du pilota frontixera eraman. Hor kexatu eginda, Altunak trabe egin ote dion. Eta berriro ere Aitor Altuna Tolosako ordezkaria sakera. Lauan punpa. Eta pareta askorekin ateratako sakeari ongi erantzun dio Mikel Arangurenek. Aizpuru, frontixerdian jota, Santxo sotamanoz, Altuna berriz ere zabaldu eta kanpora. Urdinen lehen tantoa. Eta bat Urdinek, lau gorriek. Pilota aldatu du Xabi Santxok. Berdinarekin jokatzea erabaki dute. Santxo ere sakatzaile itzela da. Eta oraingo honetan eskuinetik sakatzea erabaki du. Punpa lauean, Xabi Santxok, eta bizi-bizi, pareta askorekin oraingo honetan, Aizpuruk eraman, ezkerrez, zabaldu, ongi bildu du Altunak, ezker paretera sartu gainera, berantzako aukera sortu du, utzi egin du, eta Aizpuruk atzera, frontixerdian jota, ezker pareta bilatu, zortzitik Arangurenek eraman, Altuna, lautik, bildu, Arangurenek eskatu eta eraman. Berriz ere Aizpuruk eskatu, eta ezker paretera pilota sartu egin zaio Mikel Arangureni, ezkerrez Altunak, zabaldu, efektuarekin txokora bildu Santxok, eta txokoan dejada ederra egin du Aitor Altunak, eta matematikoa. Pilota berdinarekin jarraituko dute, ezkerrez ikusten den bezala errepikapenean, tanto ederra Santxo zuzenean bilatu du Altuna, zaila zuen etzen iritsiko. Eta pilota berdinarekin, sakera Altuna. Badoa Altuna sakera, lauterdian nabarmendutako pilotaria dugu, iaz ere bera izan zen Gipuzkoako txapelduna. Iaz zestau izan zen, barkatu, aurreko urtean izan zen Altuna. Eta zabaletik Aizpuruk bildu. Santxok ongi jetxi du pilota, bien erdira, ongi eraman Aizpuruk, txokoan dejada Santxok, eta Arangurenek eraman. Berriz ere eskatu, lautik, ongi jodu, eraman Aizpuruk,
Santxok ezkerrez, Aizpuruk atzeratu. Altura ongi eman da, bederatzitik. Mikel Arangurenek ongi eraman du. Aizpuruk pilotaka da ederra. Bote hasi erdian, errebote zulotik ongi Mikel Aranguren. Altuna ezkerrez jarri da, zabaldu. Santxok pelota moztu, pareta gehiagirekin. Ongi atzeratu du. Altunak Arangurenek eraman. Berriz ere gantxoa. Dejaba egiten saiatu da. Santxo gaizki jodu eta hau okerrago jodu. Ez da erosoari. Joko azkarra gustatzen zaio. Seigarrena egin dute gorriek. Eta Eplek ordezkariek tanto bakarrarekin jarraitzen dute. Eta lehen atsedenaldia Epleko bikoteak eskatuta. Ibon Taberna dute aholkulari lanetan, botiero lanetan. Frontoiak lehen esan bezala, itxura ederra du. Lehen burruma handiagoa zen, hori ere horrela da, kaetek ekarritako zaletuek burruma handiagoa sortzen zuten. Baina pilotalekuak itxura ederra du. Berriro ere, Altuna sakera. Pumpa lauean, eta erdi-erdiko sakea, Arangurenentzat, bederatzitik, eraman, esku-eskuan du Altunak, ongi moztu du, Santxok ederki atera du. Aizpuru. Frontis erdian, Arangurenek eraman. Ezker airez, bizi-bizi Altunak, eraman Arangurenek, ongi atzeratu du. Altunak, Arangurenek, pilota atera du. Eta zortzitik, Aizpuruk, eraman. Eta ezeretzuen pilota eskuineko koltsoi urdinera joan zaio Arangureni. Ez da ohikoena Arangurenek horrelako pilota galtzea, bere doaietan pilotari segurua izatea sartzen da. Ez da pilotari jotzailea, bai langilea. Partidetara ongi itxasten den horietakoa. Baina ez dute hasiera oso onik eman, Santxok eta Arangurenek. Altuna oso zentratuta hasi da, Julen Aizpuru bera ere bai. Eta naiz eta ez direnari atzelariak elkarri dominatzen, gehiagoari dira. Sake ona, ongi eraman du Arangurenek, Txoko Arangurenek zaindu du, eta errebote zulotik berak eraman du Txokoko pilotakada hori. Eta Aizpuruk pilotakada oso ona berriz ere, zortziter dira, ezkerrez Arangurenek eraman, Altunak hortxe du, zabaldu, eta barruan zen, eta tanto. Gantxo itzela, eskuineko arrastoa oso ongi bilatu du Aitor Altunak. Hemen errepikapenean ikusiko dugu, ongi joan da, eta goiti bera pilota ongi jetxi du, eta eskuineko arrastoaren ondo-ondoan, kantxaren barruan, pumpa egin eta Santxok ezin izan du eraman. 8 eta batekoarekin oso aldeko jarri dute partida Tolosarrek.
urdinei tanto egitea komeni zaie lehen pilota aldatu eta partidaren dinamika aldatzeko. Altuna sakera, Arangurenek eraman, eskuan du berriz ere Altunak, atzeratu, beste sake bat, ezker paretera ongi sartutakoa gainera, eta tanto, pilotakada bikaina, zazpiter dira, askotan esaten da bederatzi kuadrora erdira jotzen baino hobea dela, zazpiterdian edo seiterdien pilotakada on bat, ongi arrimatua, eta hau holaxe izan da. 8tik jodu ia Arangurenek, eta gainera arrimatutako pilota izan da, eta beste tanto bat gorrientzat, gorriak, Tolosako ordezkariak bederatzi, Errenteriko Eple taldeko Santxo eta Aranguren bat. Altunak ezker airez kanpora bota duen Uraxe. Berriz ere sakera Altuna, sakea luze atera du, eta luzeegi beste aukera bat izango du, sake ona izan da, baina luzeegia. Berriz ere sake ateratzera joango da Aitor Altuna Tolosarra. Punpa lauean, bizi azpitik, Santxok ezkerra irez eraman, txapa gainean, ezkerrez atzeratu. Arangurenek eraman, Aizpuruk, gaizki jotako ezker paretean sartu du, Arangurenek ez du beto jo, Altunak du eskuan, bildu, Sotamanoz, Santxo, Sotamanoz, Altuna eta ongi atzeratu. 8 Arangurenek eraman, pasatzen utzi du Altunak, Santxok ez, Santxo sartu da, eta barruan, aukera aparta du Santxo berriz ere, ez du ongo jo, eraman airez, Altunak, kakoan zabaldu nahi izan du, ez du zabaldu, ez du ongo jo, eta Altunak atzeratu, eta berriz beraientzat aukera. Txokoan dejada, eraman, Santxok, Julen Aizpuruk, eraman. Eskapada Arangurenek, barruan, eta gainean, Altunak ongi bildu du, berriz ere pelotaka antzekoa Arangurenek, txokoan dejada, Santxok atera. Aizpuruk, frontik serdian jota, Santxok airez, berriz ere airez, Aitor Altunak txokoan pausatu du pilota, guztiz tokiz kanpo zuen Xabi Santxo usurbilarra, baina txapara bete-betean joan da pilotakada hori. Berriz ere sakea urdinen eskuetan, eta pilota aldatu dute. Badoa Santxo berri sakera, oraingo honetan ere lehen sake egin duen bezalaxe txokotik. Zabalera, bizi-bizi, eta Santxo ateratako sakeari ongi erantzun dio Aizpuruk, bolea Santxo, Alberdi, Mikel Arangurenek ongi jodu, Zabalera alde egin dio Aizpururi, bildu, Santxok, Altunak, eraman ezkerrez, Aranguren eskuinez, ederki, ezker pareta bilatuz, Aizpuruk ederki atera du pilota. Arangurenek, altura askorekin, ederki jodu. Aizpuruk, eraman, Santxok, erdira. Altunak atzeratu, Mikel Arangurenek ezkerrez, erdian utzi du, eskatu egin dio Santxori, tanto peloteatua doa, partidako pelotenetakoa, Aizpuruk atzeratu.
Motx gelditu zaio Mikel Arangureni, pilotak ez du bote oso santu egin egia esan, eta txapazpira eta gorrien 10. kintzea. Eta berriro ere Tolosarrek beraien pelota aterako dute. Aitor Altuna, sakera. Ongi sakatzen ari da, bizi-bizi. Lehen bi sakak zuzenean motz-motzen atera eta tanto izan dira. Eta badoa berriz ere. Sakea berriz ere ongi ateratakoa. Santxok ongi eraman du Sotabanoz. Zabal-zabaletik. Aizpuruk eraman. Santxo berriz ere Sotabanoz. Bizi-bizi. Zabaletik. Aizpuruk eraman. Ongi moztu du Santxok. Txokora. Santxok esku-eskuan du. Atzeratu. Eraman. Aizpuruk. Ezkerrez jo. Zabaldu berriz ere. Altunak. Dejada. Santxok gelditu da Zabalean. Aranguren jetxi da, oraingo honetan txokoan utzi du, eta kontraerasoan pilotakada zaila zuen Altunak Zabalerantz jo du eta berriro ere txapa jo du. Gainean izan balitz, tanto izango zen, baina horretarako dago txapa. Irristaren bat edo egin dute, badirudi Zabalean irristaren bat badagoela, eta lehortu egin beharko da. Izerdi arrastoa utzia izango du Xabi Santxok jotako parada horretara joandako Altunak. Eta berriro ere Santxo sakera. Urdinak 3, gorriak 10. Sakea ona izan da, eta sakerren batean Santxo Gantxoz ederki egin du. 4 eta 10-ekoa erdietsi du. Errepikapenean ikusiko dugu, airez Altunak sakea eraman eta Santxok Gantxo bikaina nola egin duen. 4 urdinek, 10 gorriek. Xabi Santxok botea 4an egin, eta berriz ere bizi-bizi. Altunak eraman, berriz ere errepika, eta aurreko tantoaren joka molde berdinean joan da. Molde bereko tantoa, sakea, Altunak eraman, eta Xabi Santxok lehenengo kuadrotik Gantxo ederki bihurritu,
Eta tanto. Beste tanto azkar bat, eta 6-10 eta partida dinamika aldatzen ari dela dirudi, pilotakada gutxitan, urdinak gerturatzen hasi dira. Eta beste sake bat, Xabi Santxo Usurbildarrarentzat. Aurten Eple taldean jokatzen ari da. Mikel Aranguren, Ainor Gatarrarekin sakea, bolea zeraman altunak, eta berriz ere Santxo oso ongi bilatu du airea eta altunak partida moztu du. Xabi Santxo pilotari veteranoa da. Buruz buru asko nabarmendu da urte askotan zehar. Txapelketa ofizialak, pribatuak denetarik irabaziak ditu. Mundialak jokatutakoa da. Eta palmares itzeleko pilotaria da. Eta poza ematen du adin hauetako eta irabazi beharreko guztia duten pilotari hauek txapelketa ofizialak jolasten ikustea. Zazpi eta 10, Mikel Arangurenek ez du pilotari jo azkeneko 4 tantoetan. Ez da Izpuruk berak ere. Eta berriz ere sakea urdinek. Gorrientzat tantoa egitea bere biziko garrantzia du, naiz eta oraindik ere 3 tantoz aurretik joan. Izan ere, konfiantza hartuko baitute bestela urdinek. Berriz ere sakea atera, luze, eraman boleaz, eta kakoan berriz ere sake errematean Santxo bikain. Errematean 3 jarraian baditu, ezkerrez zabalean, eta 8 eta 10-ekoa. Izerdi tantoren bat edo bada, eta txoperena epaiak garbituko du. Tolosa eta Errenteriako bikoteak ditugu. Errenteriko Eple ordezkatuz Santxo eta Aranguren, eta Tolosa bat taldea ordezkatuz Altuna eta Aizpuru. Biek datorren denboraldian bi taldek ohorezko mailan jokatzeko eskubidea irabazi dute lehen mailako final honetara iristeagatik. Xabi Santxok sake atera, luze, barruan da, eta tanto zuzenean 9 eta 10. Pasarik ez dela esan du txoperenak, dudako pilota zen, errepikapenean ez dugu ikusteko aukerarik edukiko. Epaiak
ontzat eman du eta zuzenean tanto izan da. Beste sake bat eta 10-2kotik 9-10 partzial ederra egin dute, berriz ere sake ona, berriz ere bolea zeraman Altunak, baina ezin izan da Xabi Santxo sartu. Arangurenek oso ongi azeratu du, 9-dik ezin. Eta 10 partidan sartu dira Eplekoak, diferentzia haundia zegoen markagailuan, 8-1, 9-2, 10-3 ere joan dira, eta zuzenean 10-nakora gerturatu dira Santxo eta Aranguren. Hastapenean esan dugu, Arangurenen gaitasunetako bat horixe zela, partidetara itxasteko gaitasuna du eta Santxoren laguntzaz hori lortu dute oraingoz berdinketa, lehen berdinketa markagailuan, partidako lehen berdinketa, 10. Eta Altunak ezin. Lehen aldiz, 11 eta 10 urdinak aurretik. Berriz ere, Santxo sakera. Sakea ongi, eraman Altunak airez, ezin izan du sartu Santxok. Aizburuk, 7tik, eta eskuinez galdu duen bigarren pelotakada jarraian, ezer ez zutena biak, ez aurrekoak eta ez da oraingoak ere. Bederatzi eta hutseko partziala urdinek ezarritakoa. Eta beste sake bat, Xabi Santxorentzat. Azpi-azpidik, Altunari hanketara eta tanto. 13 eta 10. Eta beste atsedenaldia Altuna eta Aizpururentzat, bigarrena. Partida etetea erabaki dute Eplek ordezkariek hartu duten abiadaren gatik. Aranguren kantxan gelditu da, piloteatuz. Egiari zor, oso pilotakada gutxi izan dira azken 11-12 tantoetan, sake eta sake erramatean izan dira gehienak, eta pilotakada gutxi izan dituzte, apur bat piloteatutako tantoek.
Gipuzkoako eskuz binakako txapelketako finala dugu gaurkoa, Donostiako Atano 3. pilota lekutik. Eta lehenengo mailako finala ikusten ari gara. Bihar beste 2 final izango dira pilota leku honetan, eta 2 partido horiek ere zuzenean Gipuzkoako Pilota Federazioko YouTube kanaletik ikusi ahalko dira, eta diferituan 28 kanaletik. Biharkoan gazte mailan, juvenil mailan, lehenengo mailan izango da finala, eta ohorezko mailan. Berriz ere, Sancho sakera. Sakea luze-luze, bolea zeraman, Sancho pilotaren azken sartu, eta sake errematean berriro ere bikain. Maixuki berriz ere ezkerra irez 14. tantoa erdietsi du Xabi Sanchok. Bihar Lapke eta Tolosa 2 taldeak arituko dira juvenil mailan. Lapke taldeko Elola eta Perez, Beharzanako Elola eta Otagiri 22 eta 20 finale erdietan irabazi ostean, eta Landa eta Etxeberria Tolosarrak, Pagazpeko Errasti eta Etxeberria 22 eta 11 irabazteagatik. Hori biharkoa juvenil mailan. Xabi Sancho, eraman, boleaz altuna, berriz ere kakoan zabaldu, bildu altunak, Arangurenek ezkerrez sartu egin zaio, ez du ezer askorik egin, altuna ezker sotamanoz eraman, eta boleaz ez du ongi jo Mikel Arangurenek, eta 11. lortu dute gorriek. Berriz ere pelota aldatuko dute Altuna eta Aizpuruk. Eta ea 4. gerturatzen diren, eta partidako 2. berdinketa ikusten dugun. Aitor Altuna, sakera. Lehen saketik min egin du, oraingo honetan luze-luze, Xabi Sanchok eraman ezkerrez, moztu, eta 3. txapa badu, Aitor Altunak. Erasoan 3ak, hau mozten saiatu da, eta 15. Epleko Xabi Sancho eta Arangurenentzat. Biharko 2. jaialdia ohorezko mailakoa izango da. Eta hortan ere Lazkaoko ordezkaritza bat izango da, eta Tartaloetxe Zegamako ordezkaritza finalerdietan, Zestau eta Erasuni, 22 eta 20 irabazi zieten Azketa eta Elizegi Tartaletxekoek, eta Zubizarreta eta Garmendia Lapkekoek, 22 eta 10 Etxaniz eta Balerdi Olaldeko bikoteari. Hemen, Atanon, zuzenean, 15 eta 11 goazenean, Sanchok sakatu, eta erdi-erdiko pelota du. Arangurenek ez du bat erongi jo, zazpitik Aizpuruk. Berriz ere zazpitik Arangurenek. Ezkerra irez, Altuna, atzeratu. Arangurenek ezkerrez. Aizpuruk, alturarekin, erdi-erdiko pelota du, zazpitik, Arangurenek biltzen saiatu, Altuna sotamanoz, atzera.
Arangurenek eraman. Aizpuru, eskuinez, frontis erdian jo, eta 8tik Arangurenek bildu. Berriz ere Aizpuruk, lautik. Ez du oso ongi jo, ezker airez Santxok ere ez, beste aukera bat Aizpururentzat, frontis erdian, 8tik Arangurenek eraman, tanto landua doa, ezker airez Altunak oso traketx jodu, eta pilota zuzenean lurrera joan zaio. 16 eta 11. Partidaren hastapenean nork esango zuen, ikusten ari garen bilakaera izango zuela partidak. 16 eta 11. Eta kadeten partida tentsio agatik hain polita ez da izan, eta nagusi lehenengo mailako hau ere Santxoren erremate bikainak ikusi ditugun arren, Altunaren erremate bikainak ikusi ditugun arren, ez doa bete-beteko partida oraingoz behintzat. Hemen ere bada tentsioa. Lehenengo mailako finala jokatzea ez da bat ere erresa. Berriz ere Santxo sakera. Ezker paredean sartu, Sotamanoz Altunak eta goiko koltsoira. 17 eta 11. Eta badoaz, urdinak badoaz. Hasieran pazientzia eduki dute. Eta aukerak izan dituztenean, sakerrematean gerturatu egin dira. Santxo eta Aranguren 10nakoa ezarri dute, eta hortik ere berriro ere zuzenean. 10 eta 3tik 17 eta 11 etorri gara. Berriz ere Santxo sakera. Lauan pumpa, bizi-bizi, sake ona da, boleaz eraman, Santxo pelotaren bila airez, azpian sartu da, ez du ongi jo, eta Altunak moztu dio, ez du ezer egin, Aizpururi sartu egin zaio, pelotak traketxak di joazte, eta Altunak ez hormabikoa jodu berriro ere, eta berriro ere txapa jodu. Berriz ere txapa, tanto azkarra izan da, eta tanto izango zena berriz ere Altunak txapara bota du. 18, urdinek 11 gorriek. 18, Santxo eta Aranguren 11, Altuna eta Aizpuru. Santxok sakatu, Altunak ezkerrez eraman, esku-eskukoa du, Santxorentzat bipare eta Altunak bildu, Arangurenek ezkerrez traketx, esku-eskuan du Altunak, atzeratu, boleaz eraman Santxok, baina kanpora. 12 eta 18. Final hauek bezalaxe, beste 11 final grabatu eta ikusgai izango ditu Gipuzkoako pilota zale orok, Gipuzkoako kanpokoek ere bai noski, baina Gipuzkoako Pilota Federazioak antolatutako final batzuk
grabatu eta zuzenean emango dira Tokikom telebistan bitartez, 28 kanalaren bitartez, 11 telebistaren bitartez, Izarkomen babesaz eta nola ez Gipuzkoako Pilota Federazioa babeste erabaki duten Elai, Goiener, Alkain bezalako enpresengatik. Gaur Alkain saria jokatu da eta orain 18:12 esokakoan Altunak zabaldu, berriz ere Santxok bildu, Sotamanoz Arangurenek, erdi-erdian Aizpuruk eraman, alde egin dio Zabalerantz, bildu. Santxok atzera, Altunak boleaz, Arangurenek, esko-eskoan du Altunak, atzeratu. Kantxaren erditik, 8 erditikan eraman, Aizpuruk. Zabalean, Ñakoa, nahita botatakoa, eta tanto. 13 eta 18 Aizpururentzat. Partida gogortzen ari da, eta Altunak beste pilota bat nahi du. Eta Tolosarrek atera duten lehen pilota izango dute jokoan. Aitor Altuna sakera. Luze, barruan da, errebote zulotik ongi eraman du. Mikel Arangurenek ezkerrez, sake gaiztoa zen, eta beste pilotakada oso on bat jodu Aizpuruk. Bederatzetik, ongi Aranguren, Aizpuruk beste pilotakada bat, frontixerdian, Santxok moztu egin du, Sotamanoz, Aizpuruk txokoan ezin izan du Santxok utzitako ezkerra ere utzitako pilotakada eraman. Santxok oso ongi utzi du. Errepikapenean ongi ikusten da, kinua nola egin duen, efektuarekin, barruroko efektuarekin. Pilota sartu egin zaio, ongi iritsi da Aizpuru, baina ezin izan du pilota eraman. Berriz ere pelota aldatu dute, Santxo eta Arangurenek, eta 22garrena gero eta gertuago dute Epleko pilotariek. Xabi Santxo sakera. Motz-motzen atera, ezkerra irez ongi eraman. Altunak, airez, Santxo, Altunak barrura bildu, ezkerrez, Aranguren, eskuinez, Aizpuruk ongi atzeratu. Alturarekin, erori egin zaio Arangureni, Altuna atzeraka etorri eta ezkerrez ongi atzeratu berak ere, ezkerrez, Aranguren, eskuin ezkerra irez. Altunak, hanketara, bota dio Santxori, eta Santxok zer egin nahi zuen, txokora bildu nahi zuen, baina ez ongi jo, behazpuntekin jo eta txapazpira bota du. 14 eta 19. Markagailuan, oraindik partida dago. Irauli handiagoa egin dute urdinek hasieran, eta 5 tantoko diferentzia duten honetan, oraindik ere aukerak dituzte Tolosarrek.
Altuna sakera. Ongi atera du, ezker pareta joz, Arangurenek ongi eraman, ezkerra irez, Altunak ongi, eta Xabi Santxok eraman ez ezik Zabalean ere Ñakoa egin nahi izan du, eta txapara, eta 15garrena. 15 eta 19. Berriz ere, gorriek sakea. Bolara txarroni amaiera eman eta Urdinak harrapatzeko asmotan sakea luze eta ona, boleaz atzeraka eraman Santxok, aukerakoa. Aizpuruk dejada egin du, ez du dejada oso ona egin, ezkerra irez eraman, Santxok du aukera, eraman, ongi bildu du Altunak, gaiztoa jarri du gainera, Altunak berriz ere. Moztu txokora, eta Arangurenek eraman besterik ez du egin, Altunak atzera. Eraman Arangurenek. Aizpuruk ezkerrez ongi atzeratu du. Eraman Arangurenek, ezkerra irez bizi Altunak, eskuinez justuan, Zabalean Arangurenek, zortzitik Aizpuruk eraman, ezkerrez, Aranguren, ezker sotamanoz, ongi Altuna, atzeraka etorri da eta zortzitik Arangurenek eraman, ongi bildu du, gaizto jarri zaio gaina, Aizpuruk eraman justu, atzera bizi Santxok, ezker sotamanoz, Arangurenek berriz ere moztu, hanketara, Altunak eraman, ezkerra irisartzeko aukera, kinu egin, Arangurenek atzera, Aizpuruk ongi eraman du, ezkerra irez Santxo, ongi Altuna, berriz ere ezkerziarra, beso zabal egin da Santxok, eraman, beste aukera bat Santxok atzeratu du indarka, Aizpuruk eraman, gaizki jotakoa, Zabalera egin du botea, eta Santxok ezin izan du bildu. Tantoaren dinamika Urdinen aldekoa zen, baina defentsaren poderioz gorriek egin dute tanto, eta utxartea eskatu dute, ez dakigu nork eskatu duen utxartea, baina lau pilotariak eserita gelditu dira. Amasei eta 19, oraindik partida ez da amaitu. Dakizuenez, Gipuzkoako Euskal Pilota Federazioak 100 urte bete ditu aurten, eta ekintza garrantzitsuenak eginak daudena horren, azken bala bat gelditzen zaio federazioari, eta bala oso garrantzitsua. 100. urteurreneko liburua aurkeztuko bait da, urtea amaitu aurretik, ez dago data finkorik. 100 urte ez dira beralakoan betetzen, eta Hego Euskal Herriko lehen federazioa da Gipuzkoakoa, 1925 sortu zen federazioa, Gipuzkoako Pilota Federazioa, abuztuaren 8an, lehen akta sinatu zen, hemen Donostian, eta Real Sociedadeko presidentea izan zen lehena. Andres Peña izeneko gizona. Eta urten 100. urteurrena betetzen ari gara. Eta
esan bezala, 100. urteurreneko liburua argitaratu eta aurkeztea besterik ez da falta. Eta hemen finalean, Altunak sakea, bizi-bizi, Santxok eraman, Altunak zabaldu, Santxok bildu, nahian Altunari eskura utzi, boleaz ongi jodu, eta aukerakoa Aizpuruk. Ongi jodu, Arangurenek 9 terditik ongi eraman, eta Altunari aireak kendu gainera. Eraman Aizpuruk ezkerrez, eta Arangurenek lana eta lana hori ematen du. Arangureni ies egin eta txapara. Zer gertatuko ote den gaurkoan ezakigu. 17 eta 19. 17 eta 19. 22 partida eta haze 2 irauli. Partidaren hastapenean, tanto ezberdintasun handia egonda, diferentzia handia egonda, 8 eta 1, 9 eta 2, 10 eta 3 ere joan dira gorriak aurretik. Ondoren 10 egin eta 7 tantoko diferentzia ere izan dute. Baina 2 tantotara besterik ez dira jarri gorriak. Motxean atera, Santxok, eta ezkerra irez ia tantoa zuzenean egin du. Baina kanpora joan zaio. 18 eta 19 batek pena, besteak poza. Irudietan ikusien bezala. Eta Mikel Arangurenek duen pilota, Altunari pasako dio. Eta Altuna sakera. Badoa Aitor Altuna Tolosako ordezkaria sake ateratzera. Pumpa egin, sakea luze barruan, sake oso gaiztoa eta une oso honean egindakoa. Santxok pilota pasatzen utzi du eta Altunak ateratako sakea bikaina izan da. Luze, 7ko arrastoaren ondoan egin pumpa eta 9 paretean bikain sartu du Altunak. Altuna sakera 19, partidako bigarren berdinketa, 10 eta 19koa. Eta partida amaitzeko 3 tanto falta bikote bakoitzari. 3 tantotara partida. Berriz ere sakea luze, oraingo honetan paretarekin, ez da pasarik. Ezkerrez eraman Arangurenek, ezkerrez jo Altunak, Santxok eraman ere, bildu hanketara Santxori Altunak, gantxoa eraman, bildu Santxok, atzeratu Altunak. Arangurenek albotik, bildu pilota, ez da txarra, ongi jetxi du, Aizpuruk eraman. Berriz ere barrura Santxok, ezkerrez Altunak eta Arangurenek atzera. 7tik Aizpuruk ongi bildu, ezkerrez Arangurenek eraman, ezkerra irez. Altunak zabaleratu egin zaio, bildu Santxok ongi, ezker botiboleoz eraman du Altunak eta ongi jodu atzera Arangurenek eta Aizpuruk oso ongi eutsi du. Arangurenen aukera, pilota jetxi nahi izan du, erdira atera zaio, ongi bildu du. Altunak, ezkerrez, Arangurenek eutsi, Aizpuruk atzera. Eskuinez
Ongi jo du, Aizpuru aukerakoa, atzeratu. 8tik eraman Errenteriko Arangurenek. Eraman berriro ere, eta barruan da, Goikolosak jotzeko ez zuen asko falta, Goikolotxak jotzeko ez zuen asko falta, Altunak erdira, baita Santxok ere, hor dabiltza, elkarren mina ezin eginda, eta atzeratu ezkerrez Aranguren partida gortu eginda, eta tanto oso garrantzitsua da honako hau. Arangurenek eraman, Aizpuruk ere bai, Sotamanoz, Santxo, Sotamanoz, Altuna, ezkerrez. Ezkerrez, zintzilik hautzi dio Altunari, eta berriz ere partida irauli dute gorriek. Haze partzialak ikusten ari garen gaurkoan. Gorriak oso nagusi izan dira hasieran, urdinak oso nagusi izan dira 19. tantora arte. Tanto iara luzea egin dute urdinek jarraian, baina gorriek esperantzari eutxi, lanari eutxi, boxeoan sarearen kontra ia kauan ziren, baina azken ukabilkada hori ez dute eman Santxok eta Arangurenek, eta oraingo honetan 20-19 gorrientzat. Altunak sakea luze-luze, Santxok boleaz eraman, baina kanpora joan zaio, eta 21. gorrientzat. Eta Arangurenek utxartea eskatu du, partida eten egin du, eta nork esango zigun gaurko honetan 21-19 gorriek partida eskuan izango zutela. Edo zer gerta litekeen arren, azken sakea Aitor Altunak eukiko du, eta bi aukera ere bai urdinen baino gehiago. Partida hau irabazi eta Gipuzkoako txapeldunak bilakatzeko eta txapela buruan jantzteko. Aizpuru, Astiasuarra sortzez, Tolosako ordezkaria da egun, Aitor Altuna Tolosarra, Mikel Aranguren antiguotarra da, Eple taldean diardu azken urte luzeetan, eta Xabi Santxok usurbildik bere sorterrian jokatu du beti, eta urtengoan Eple taldearekin ari da jokatzen, eta zer nolako mailarekin gainera finalean daude hemen. Partida zaila jarri zaien arren berriz ere hementxe daude, eta aukera guztiekin, eta Aitor Altunak euren final honetako azken sakea atera dezake. Sakea luze, eta ez da azkena izan ba. Bigarren aukera bat izango du, eta oraingoan bai izango dela azkena. Besterik ez du edukiko final honetan Aitor Altunak. Eta badoa Tolosako pilotari gaztea. Berriz ere txaloak Altunarentzat. Sake ona, ezker parte ikutuz, Arangurenek ongi eraman du, eta Aizpururentzat aukera. Ez ongi jo,
eta Santxok iruterditik oso urrutitik gantxoa jodu eta txapa. Txapa asko izan dira gaurkoan eta 22 eta 19. Eta sari banaketari berehala ekingo diogu.